Ah, bueno, hasteko, aipatu behar dut, duela egun batzuk, periodikoan irakurri nun albiste bat, bi egunean behin, Euskadin bizi den emakume batek sexu erasoa pairatzen dula. Hori gutxi balitz, egunero pairatzen ditugu Euskal Herrian eta munduan bizi garen emakumeok, indarkeria matxistak, esaterako soldata erraia, edo diskriminazioa, edo kristalezko zapaia, edo txantxa eta esaldi iraingarriak, ikustezin egiten gaituzte, bueno, eta abar luze bat. Ez genuke bukatuko ordu bete terdi hontan zerrenda hori. Orduan, bueno, esku hartu ezean, arriskua dago aurretan erabek, indarkeria matxista hoie guztiak, bueno, normaltzat edo zilegitzat hartzeko eta areta okerrago eragiteko. Orduan, ezinbestekoa da esku hartzea. Zentzu horretan, esan beharra dago, zorionez, badaukagula, arrisku hori saihesteko, prebenitzeko formula bat, eta hain zuzen ere, inoiz huts egiten ez duten hiru hitzez osatutako formula da. Aldakizue zein diren hiru hitz horiek, hemen dauzkagunak. Epa, eskidetza eta eskidetza, horiek dira. Formula magiko honen hiru hitz magikoak ere esango genuke, ala bedi. Eta, bueno, Marinak lehen saioan hitz egin digu. Marinak lehen saioan hitz egin digu eskidetzari buruz, zer den, zer ez den, eta hori guztia aipatu digu. Beraz, bueno, guk aurrera egingo dugu, ara. Eta, bueno, esan beharra dago, eskidetza arlo guztietan, testu inguru guztietan egin behar dela. Hombre, oso ondo dago hezkuntza testu inguruan egitea, baina hezkuntzan testu inguruan eskidetza sustatzen badugu eta komunikabidetan umentzako eta nerabentzako eta helduontzako ere mezu sexistak transmititzen jarraitzen badugu, gaizki ibiliko gea. Baina, bueno, kontuan izan da, saio hau hezkuntza sistemari buruzkoa dela, zuek irakasleak zerete, eta alde hortzatik, hezkuntza sisteman jarriko dugu arreta. Eta, bueno, hori esan da gero, esan ere, lehenago komentatzen zuen Marinak, jende askok uste du egungo hezkuntza sistema gure eskola mistoetan hezkidetza sustatzen dela, edo, bueno, behintzat neskamutileak aukera eta eskubide berdintasunean esten diela. Baina, realitatea zoritxarrez oso bestelakoa da. Izan ere, bera komentatzen zuen moduan, gure eskola eredua androzentrikoa da. Eta, bueno, horren bitartez, transmititzen da, bueno, realitatearen ikusmolde bat transmititzen da, eta ikusmolde horretan, gizonezkoak dira ardat nagusia. Eta neskak, bigarren mailan, edo agian ez gera gertzen. Orduan, horrez gainera, kontuan izan behar dugu, hezkuntza eremuan lanean, gabiltzan asko, irakasleek, zaintzaileek, eta bestek, askotan nahi gabe, eta hau azpimarratzen dut, hemen leheno berak esaten zuen moduan, inori ez diogu erruarik botako, gauza da oso errotuta dauzkagula, zenbait balio, uste, ohitura, eta antzeko sexistak direnak, eta nahi gabe, askotan guk uste, balio, bueno, generoarekin zerikusia duten uste, balio, ohitura eta abar sexista horiek transmititu egiten ditugula gure jokabidearen bitartez. Orduan, argi dago esku hartu behar dela. Orduan, horregatik eta Red Chilena contra la violencia hacia las mujeres delakoaren leloari jarraituz, no hay transformación si se mantiene el sexismo en educación, uste dugu ezinbestekoa dela Marinak berak esaten zuen moduan, hausnarketa bat egitea, hau da, aztertzea zein diran gure hezkuntza sisteman gaizki egiten ditugun gauzak, edo, bueno, nola transmititzen dugun sexismoa gure hezkuntza sisteman, eta gero, hori aztertu eta gero, hori erreparatu eta gero, behatu eta gero, ikusi zein diren egin beharreko aldaketak. Eta hori izango da, inzuzen ere, saio honetan egingo deguna. Bueno, saioaren izen burua, badakizute, hezkidetzaren metodologia, behak eta desberdintasunen identifikazioa eta berdintasunerako aldaketak dela. Eta, bueno, prest gaude lanean hasteko, edo zer, animatuta? Bueno, orduan lanean hasiko beha, eta, bueno, saioa bi puntutan manatu dut, batetik, behak eta azterketa, sexismoa transmititzeko dituen moduak, dituko ditugu horretan,
Eta bigarrenik, ba, eskolak berdintasuna susta dezan egin beharreko aldaketak aztertuko digu, ditugu bigarren saioan. Eta bueno, ba, horrekin hasiko gera, eta bueno, hasteko bibliografia, bueno, hemen aipatuko ditudanak, eta askoz ere gai gehiago, komunikabideak, eta familia, eta bar, ere jasotzen dira hemen daukazuen liburuan, genero berdintasunean esteko gida, familia, irakasle, eta bestelako hezitzaileentzat, EHUk eta UEUk argitaratutakoa, beraz, nahi izan ezkero, ba, hor dakazute referentzia. Eta, bueno, hasteko ariketatxo bat proposatuko dizuet. Bideo bat ikusi behar dugu, CEAPA delakoak, eta esango dut, Confederación Española de Asociaciones de Padres y Madres de Alumnos, horrela du izena, taldeak, ba, talde horrek argitaratutako material bada, eta, bueno, ba, usteet oso egokia dela gure saio honetarako. Beraz, egingo duguna da, bueno, bideo ikusi, eta zuek saiatuko zeate honako galdera hauei erantzuten. Ba, sexismoa transmititzen alda bideoan agertzen den eskolan, bai, ala ez. Bueno, ezeskoa bada, erantzuna ezeskoa bada, zergatik uste duzen hori, ez dela transmititzen, eta bai ezkoa balima da, ba, sexismoa transmititzeko zer modu atzeman dituzuen bideo horretan. Eskola horretan, ba, nola transmititzen duten sexismoa, bale? Hori da, oso ondo. Hori nola izla genezaken hemen? Segonda irakaslearen aldetik, kasu hortan. Hori da, trataera edo tratua oso ondo. A ber, zege jo. Oso ondo, mintzairaren erabigera, gero ere Asociación de Padres de Alumnos jarri dute, bueno, oso ondo. Hori da, eta hori zerekin baitare. Bona, hemen tratuarekin, beraz ez dugu gehiago jarriko. Oso ondo? Oso ondo. Jaboia bakarrik? Eta izpilua. Ordu, bueno, laburtzearen VC jarriko dugu, laburragoa dela. Eta hemen, batzean. Orduan, adibidez, bueno, gero aztertuko dugu sakonkiago, baina, bueno, edo egiten dugu orain. A ber, adibidez, komunean, nesken komunean jaboia eta izpilua egoteak eta mutilenien ez, ze islatzen du, horrek ze sustatzen du, ze transmititzen du. Markatu? Hori da, gure itxura zaindu behar dugula, hortako dago izpilua eta gainera, txukun eta garbi. Mutilek itxura zaindu behar dute eta garbi egon behar dute? Ez. Bueno, tratua hemen aipatu dugu, a ber, tratuan esan dugu adibes irakasle batek egiten duen, bueno, ba, maia moitu behartzunean, eta hor ze sustatzen dugu, horrekin ze transmititzen dugu. Hori da, mutilak indartxuak direla, eta neskak berriz? Oso ahulak, ze, jode, maitxiki hori moitzeko gai ere espagea, pues, hori da, hor dut, oso ondo. Gero beste irakasleak, zeinek esan du irakaslearena, horrekin irakasleak neskari esan dio, que guapa estaz con el perro, el pelo recogido, olako zerbait, horrekin ze... Hori da, mutilai esan dio, que guapo estaz con el flequillo, ez ezta, oso ondo, bueno. Hori da, horre berriz, oso ondo. Bueno, jarriko dugu txartelak, ze, bai? Ze hor, bueno, txin, txartelak. Bai, bat zan, bakearen Nobel sariak, eta ez aldago emakumezkorik Nobel sari adunik. Badago, ez? Eta gero, sartu eta bere ala ikusi dezute, karo, eske, zuek behin ikusi dezute bideoa, normala da ez konturatzea. Baina sartu eta bere ala, lehenengo txartela enfokatu dutenean, hor zeuden inauteri musikako egileak edo. Eta hor ere, danak gizonak zian, hori zailagoa zan ikusteko, baina nik. Karo, trukoa dakat, abantaia, eta kasu hortan, ere, danak gizonezkoak.
Oso. Hori da, dantza egiten dutenak, hori zer dela eta hori nola interpretatuko genuke? Hori da, dantza hori nunbait ez da gizonezkoena, da emakumezkoena, orduan dantza jarriko dugu oso ondo. Irakaslea ere, zertzan? Andrea o Andrea ere, oso ondo. Bueno, segue jo, ikusi ezute. Ah, bueno, patio, bai, esan dezute, oso ondo. Patioan segertatzen da. Hori da, goizean aipatu duna, Marinak berak, Horreati nik eskatuta esaten nuen, Marina honek dana lan guztiak enduko di, niri, hatxi porreta. Baina, bueno, bere ikusi da, espazioa, ba, mutilek osatzen dute, hartzen dute, eta neskak, ba, alduten toki, oso ondo. Zege jo, hor? Horrekin zer sustatzen dugu, zer transmititzen dugu? Rolak, hori da, hemen irudia, bueno, txartelak eta irudiak, bueno, hemen jarriko dagutak ito, oso ondo. Besterik ikusi dezue, bota. Eta, bueno, tratuarekin lotuko genuke, bai? Eta mutilari zer esan dio? Baina, bueno, hola, esan dia, izu, gogor jarri da irakaslea, izu horrelakorik ez. Ba, mutilen gauzak, pentsatu, ba, mutila, pentsatu, oso ondo, gehiago? Orduan hor, lan banaketa ere, egonda oso ondo. Tratuarekin lotze dut, bai, baina, bueno, jarriko dugu lan banaketa, oso ondo. Filminan, tratuarekin, itxaropenak eta tratuekin lotu dute, baina, bai, itxaropenak, ez lehen esaten genuna, neskak aurlak izatea, ez da izerta, mutilak berri zindartxuak, orduan, lanen banaketa ere, horren eta tratua, horren araberakoa. Oso ondo, besterik, aurkitu dugu, hori da, hori da, mintzairaren erabilarekin zerikusia duen irain bat, irain, bueno, hemen kasu honetan, heteronormatibotasuna sustatzen, irain homofoboa, eta, bueno, mintzairarekin lotuta dagoena, esaera desegokia, oso ondo, eta, besterik, pixka bat mutila gidaria, hori da, orduan, mutila gidaria. Orduan, bueno, ere itxaropenekin, oba, ni mutilean izenez nik gidatzen dut, oso ondo. Besterik, bota. Hori da. Eta nesken irudia agertzen zen, usted baietz agertzen zela, baina, karo, eskeia etzan ikusten, txiki-txikia, ondoan, baina, orduan, hemen, mintzaira izan daiteke ere simbolikoa edo, bueno, mintzaira eta irudiak jarriko dugu hemen, irudiak. Honekin ere, ba, nagusitasuna mutilei, eta neskei, ba, bigarren mailako. Gehiago? Ez, oso ondo, bikain, oso ondo, lan bikaina. Eta horrein, erkatuko dugu, ba, nik hemen daukatan zarrendarekin, eta ikusiko dezuten bezala, ba, denak jaso dituzue zuen azalpen horretan edo, lan honetan. Epa, txoit, haber bat. Txartelak eta apaingarriak, bueno, hemen ikusi ditugu batzuk, baina egia da eskola askotan txartelak eta apaingarriak banaiko,
generoak, bueno, nola bil genero estereotipoak. Horiarenak jartzea eta horrelakoak, edo kolore urdina eta arroxa, urdina mutilekin lotzea neskaren arroxakin, eta horrelako irudi apaingarriak, apaingarri banaiko ja estereotipatuak ikusten ditugu oraindik ere eskola askotan. Eta hori, ba, ez dizuet esan, hemen bideoan agertzen diren gauza gehienak, konturatuko zineten bezala, dira eskutuko kurrikulunari dagozkionak. Orduan, orain hasiko gea zertzen pixka bat eskutuko kurrikuluna, bale? Eta gero egingo dugu bestein beste kurrikulun formalarekin, bai? Bueno, orduan, txartelak eta apaingarriak gehienetan nagusi izaten dira gizonezkoak, eta gero oso estereotipatuak izaten dira askotan, eta bueno, ba, koloreak ere estereotipoen araberakoak, eta bar, eta hori bueno, ba, kontuan izan beharrekoa. Gero, mintzairaren erabilera, aipatu dugu, bideoan ikusi da, baze, esango dugu. Bueno, lehen hau komentatzen genuen, Fernandok eta biok, ba, jende askorentzat, generoaren adibidez kasu honetan ikusi ditugu bereziki maskulinoa generiko gisa erabiltzeko ohitura hori, ez da, bereziki gaztelaniaz erabiltzen dena. Eta, bueno, jende askorentzat hori, ba, hori tontakeri bat, besterik ez da, ze, bueno, ba, hizkuntza horrelakoa da, eta, eta bueno, ba, nik erakutsiko dizuet nola ez den tontakeri bat. Hemen orain jarriko dizkizuet bi esaldi, aber, nire eskerretara zaudetenak, lehenengo esaldia, nire eskubitara zaudetenak, aukeratu lehenengoa, bigarren abarkatu, bale? Orduan, zuena, agintariak lanpostuak sortuko dituela agindu die herritarrei, bale? Eta zuena, opa. Pérez tenía un hermano. El hermano de Pérez murió, ezagutzen dezute. Sin embargo, el hombre que murió nunca tenía un hermano. ¿Vale? Bueno, nire galdera da. Emakumezko ala gizonezko gisa irudikatu dituzue pertsonaiak, hau da, edo agintaria edo Pérez. A ber, agintaria zeneukatenak nola irudikatu dezute pertsonaia. Emakumezko ala gizonezko gisa. Gizonezko gisa, gehiengoak, oso ondo. Eta Pérez nola irudikatu dugu? Gizonezko gisa, Bueno, ba, horri da, pixka bat, bazegoen iragarki bat, piensa en berde, bueno, ba, holako gauzekin guk piensa en maskulino izaten da, Orduan, bueno, labai gure pentsaera maskulinizatzeko joera hartzen du, Orduan, garrantzitsua dira horrelako gauzak. Bueno, gero egingo diogu tarte bat mintzaeraren erabilerari barkatu, baina orain jarraituko dugu bideoarekin zerikusia duen ariketa honekin, bale? Bueno, komunak, aipatu dugu, ez goatze repikatzea, oso ondo. Gero, hau dezute esan, gelan, en la clase de Mari Carmen, aipatu dugu, en la clase de Mari Carmen. Bueno, han mutilak zeuden eseita mutilekin, taneskak nesekin, ez dakit fijatu zeaten, normala ez fijatzea, ojo. Eta, bueno, ba, segregazio hori ere, bueno, ba, ez dakite, hombre, egun batzutan, neskak, gainera oso nabarmena zan, ze, kasu guztietan zan. Ezan, jo, ba, bi maitan, bai, eserita zeuden bi neska edo bi mutil, baina ez zan, ikasgela osoa, zegoen horrela antolatuta. Bueno, ba, hori ere, ez da, horrek ezberdintasuna, segregazioa, ez da egokia, hori ere kontuan izan beharrekoa. Inauteri dantza, aipatu dezute, neskak bakarrik, hori ere, horrekin, ere, transmititzen dugu mezu argi bat, hori dantza, nesken kontua dela. Itxaropenak eta tratua aipatu ditugu, askotan tratatzen ditugu, guk generoaren arabera egiten ditugu dauzkagun itxaropenetan oinarrituta, eta hori lantzeko kontu bada, gero ikusiko dugu nola, irudiak aipatu ditugu, gizonezkoen irudiak nagusiago, neskenak nagusiago eta gehiago, neska gutxiago eta bigarren mailan, jolastokia ere aipatu dugu, mutilak nagusiki, eta orain agertuko dira hemen bideoan agertzen ez ziren bi alderdi eskutuko kurrikulunean kokatu hori direnak. Direnak batetik disiplina. Bueno, disiplina galdetuko dizuet, orokorrean, orokorrean nahi dira, baina gehienetan eskoletan erabiltzen den disiplina eredua nolakoa da, zein da disiplina eredua. Autoritarioa, bai, Andrea. Eta nola, zertan oinarritzen da disiplina autoritarioa? Hori da, obedientzian. Hau da, arau zorrotz batzuk daude, eta arauak betetzen ez duenari, zigorra esleitzen zaio, zigorra jartzen zaio. Eta horrekin, aurrek zer ikasten dute?
Zer ikasten dute? Bai, autoritario izaten, eta ikasten dute, jolin, eske ez bali maitut arau hauek betetzen, zigorra datorkit. Orduan, beteko ditut, baina zigorra daukatelako, bestela ez. Orduan, eta zuk ederki esan dezun moduan, autoritarioak izaten ere. Ta bueno, gure jendartean badira genero arauak, hau da, nolabait esaten digutenak gizon edo emakume izateatikan, ba, zer egin behar degun, nola pentsatu behar degun, nola sentitu behar degun, nola adierazi behar ditugu gure emozioak edo nola ez ditugun adierazi behar, eta nolakoa izan behar den gure jokabidea, gure jaskera eta bar. Orduan, claro, autoritate eredu horrekin ere sustatzen dugu aurrengan, ba, kontxo, honek ez ditu genero arauak betetzen. Orduan, noski, zer gertatzen da arauak betetzen ez dutenekin? Ba, zigorra. Orduan, eskubidea daukat, nik araua betetzen detan aldetik, eskubide osoa daukat, araua hausten duen hori zigortzeko. Orduan, disiplinak ematen du ezetz, baino, badauka zer ikusia, itzeiten nahi gaian gaiarekin. Gainera, bueno, ba, disiplina autoritarioa ba, patriarkatuaren, sistema patriarkalaren oinarrietako bada. Orduan hori ere aintzat izan behar, bueno, kontutan izan behar dugu. Eta, bueno, disiplinaz gainera, ba, balioak ere hor dauzkagu. Ze balio sustatzen dira gure eskoletan? A ber, gauza, a ber, hemen nabardura bat. Kurrikulunean, bai, jarriko du berdintasuna, lankidetza, ez dakiz zer, bai? Baina benetan ze balio sustatzen ditugu eskola gure egunerokotasunean eskoletan? Adibidez, leia, ez patiloan bakarrik, guk ikasleak bestela, guk ikasleak ebaluatu egiten ditugu, eta zein izaten da, joe, ba, beti onena eta, guk zailkatu egiten ditugu, gure notakin, azterketak eta horrelakoekin zailkatu egiten ditugu. Orduan hor leia badago, leia bat sortzen dugu ikasleen artean. Orduan leia hori irabaztea da helburua, eta nik irabazteko, hau da, notan ona ateatzeko, beste honi, ez dakiz ere egin behar badiot, ba, bueno, berdin da, nire helburua irabaztea da, beraz, hori sustatzen dugu, nahi gabe, ez dugu egiten, hola nabarmenki, sotilki, baina horrela hori sustatzen dugu. Beste balioren bat, horrela bururatzen zaizue? Adibidez, lankidetza sustatzen dugu? Gutxi, badira, badira orain poliki-poliki hasi dira zenbait eskoletan, ba, proiektuetan oinarritutako irakaskuntzan, eta alakoetan, hasi dira poliki-poliki lankidetza hori ba, sustatzen, baina gehienetan, bereziki irakaskuntza tradizionala, metodologia tradizionala erabiltzen dutenak, horiek ez dute, ez da lankidetza sustatzen, lehia baizik. Orduan hori ere kontuan hartu beharreko faktore bat. Hori esan dugu, bai, bueno, egia hori, balioekin. Bai, bueno, orduan, nolabait, leia mendekotasuna sustatzen dira, eta ez lankidetza, eta berdintasuna, edo horizontaltasuna nahi badegu. Sustatzen da ere, askotan, lan ordainduaren balioa, eta ez kobratzen ez den, edo soldatarik ez duen lanarena, adibidez. Sustatzen da ere, ba, produkzioa, ekoizpena osasunaren gainetik egotea, eta, bueno, hainbat individualtasuna aipatu dugu, kolektibotasunaren gainetik sustatzen da, eta bar. Orduan, balio horiek guztiak gure jendartean maskulinoa denarekin lotzen dira. Beraz, alde hortatik ere androzentrikoa izango litzateke hezkuntza sistema, balioen aldetik. Da, bueno, hemen ikusi ditugu eskola honetan sexismoa transmititzeko hainbat modu, aipatu ditugu ere disiplina balioak, baina nik badakit, bueno, agian ez, agian ez. Zuen eskoletan sexismoa transmititzen dezute, uste dezute sexismoa transmititzen dela, ezagutzen alde zute zuen eskoletan sexismoa transmititzeko modurik, gurekin partekatu nahi dezutena, a ber, norbaitek, ez dakit mantalen kontua, badakit oraindik ere toki batzutan mantalak ezberdinak direla neskentzako, mutilentzako, adibide moduan esaten dute. Zuen eskoletan
ez dago orat sexismoa transmititzeko beste modurik eskutuko kurrikulunari dagokiona. Bota. Adibidez, oso ondo, eskerrik asko. Besterik? Ez daukazute, bueno. Orduan, bueno, bintzat urrats bat eman dezute. Bueno, animo ba, lehenengoa eman da dago, orain hemendik aurrera, gehi oso ondo. Besterik, buratzen zaizue? Bueno, amanta. Bai. Amanta dena komentara da zu, diferentzia, eta da, emakumak amanta da, eta amanta. Adibidez. Oso ondo, eskerrik asko. Besterik? Hori ere, nolabait nola dagon antolatuta eta pixkat eskolen antolaketa. Eta zuzendaria zer da, gizona ala emakumea? Bueno, orain ja hasi dira, emakume, zentro askotan emakumeak izaten, baina, bueno, beste urrats bat. Bota! Adibidez, oso ondo, aurrerakoak esaten, ja igea, transmititzen genero estereotipoak, oso ondo, eskerrik asko. Besterik? Ba, adibidez, beste adibide bat, oso ondo, eskerrik asko. Besterik? Bai, bota. Oso ondo. Eta... Barkatu, zer? Hori da. Oso ondo. Bueno, ba ikusten dugu, nolabait, ba, eskolen egiturak berak ere, nolabait sustatzen duela, ba, genero estereotipoen transmisioa, kasu honetan. Bai, besterik komentatu nahi dezute, bai, gota. Oso ondo, ederki aurrera pausua orduan alde horretatik, oso ondo. Eta, besterik, bota! Baita ere, eta gero toki askotan, barkatu? Hori da, hori ere. Bueno, gurasoen elkartea aipatu dezuten, eta, bueno, lehen esan dizuet, bueno, bideo hau, ikusi degun bidea, CEAPA, esan dizuet, ezta, bueno, pues, Confederación Española de Asociaciones, dira, de Madres y Padres, bai? Baina, izena dute CEAPA, las M's, ez dira, gertzen, eta gero, de Madres y Padres y Madres, de Alumnos, eta esaten den dikontxo. Aigia bideoan esaten, generiko ez dala erabili behar, maskulina generiko gisa, eta gero guk izenean hori jarretu dakagu. Bueno, kritika bat egiten diegu emendik, ala desaten, de padres y madres del alumnado, nahi duten bezala, baina. Bueno, baina hori gero, horretaz gero itzingo dugu. Bueno, besteri komentatu nahi dugu, o... Bueno, barain, bai, bota. Hori da, lehen tratuarekin lotutako ezaugarri bada hori, jokabide edo ohitura bat, goizean ere aipatu dena. Lehen komentatu dezute, bideo esperimentu klasiko badago, Marinak bera komentatu duena, interneten daukazute ikusteko, da niñas y niños ustedet eta diferentzias de trato eta oso ikusgarria da. Nahi ba ez zute ikusi, ba...
Na, bueno, besterik ezean, ba, aurrera egingo dugu, eta eskutuko kurrikuluna alde batera utzita, baina kurrikulum formalarekin hasiko gea. Eta, bueno, hasiko gea lehenik eta behin, aztertzen zein diren gure eskoletan irakasten ditugun ba, edukiak eta gaitasunak. Gaur egun badakizute eduki ez, baino gaitasunez hitz egiten dugu, beraz, biak lotuta jarriko ditugu. Bai. Bueno, zein dira transmititzen diren eduki eta gaitasunak? Adibidez, ez dakite gure autonomia pertsonalarekin zerikusia dutenak, gu, ba, ez dakite, jasteko, garbitzeko, txukun ibiltzeko, arrautza frigitzeko, eta horrelakoak etxea konpontzeko, zukale esan dugu, oea iteko, eta horrelakoak beharrezkoak direnak lantzen dira? Bai, ala ez, zemen, ez, horrelakorik ez. Pertsonak zaintzeko, bai norbere burua eta baita ingurukoak zaintzeko beharrezkoak diran gaitasunak lantzen dira? Ez, bueno, eta horrelakoak afektuarekin zerikusia dutenak, emozioekin, horiek ez dira lantzen. Bai ordea, lan arloan, ekoizpenarekin zerikusia dutenak. Eta, bueno, horrek ere, horrela, horrekin, garrantzia handiagoa ematen diegu, noski, ekoizpen rolarako beharrezkoak diren gaitasunak, bestei baino, eta kasualitatez, ze sexurekin, bueno, ze generorekin erlazionatzen dira ekoizpen rolarekin seria ikusia duten edukiak eta gaitasunak? Maskulinoarekin, beraz, hemen ere, maskulinitate, bueno, izaera androzentrikoa ikusten da, maskulinoak gaientzen da, eta femeninoak kasu honetan ez da agertzen, zainketa eta autonomia pertsonala, emozioak, hasi dira orain, poliki-poliki, hezkuntza sozioemozionala lantzen zenbait okitan, baino beste askotan ez da jorratzen. Bueno, gero, edukiak jorratzeko modua. Bueno, adibidez, lantzealdia emakumezkoek egin ditugun, historian zehar egin ditugun ekarpenak? Ez. Historia adibidez, zeren araberakoa da? Zeren arabera kontatzen dezute historia, historia irakasten dezutenak? Gizonak, eta ze gertakariren arabera? Gerrak, gerrak, irautzak, horiek izaten dira ardatz nagusiak, bueno, ba, horrekin ere, kontatzea liegu, ba, nola biziziren garai hartan, ez dakit, jendarte haiek zer egiten zuten bizirauteko, edo nola egiten zituzten lanak, edo hori kontatzen diegu, bai, bueno, poste naiz, baina garrantzia ematen diogu horri guztiari, edo, bueno, edo anekdotikoki, bueno, bai, eta egiten zuten, ez dakit zer, nola egiten dugu? Aldatzen hasita, oso ondo, lehenengo urratsak primeran. Baina ez da anekdotikoki kontatu behar, garrantzia emanez. Gudei ematen zaien garrantzia bera, eman behar zaio, lan horri guztiari, izan ere, biziraupenerako ezinbestekoa da lan hori, beraz, oso ondo. Bueno, hori ezin dugu, edukiak jorratzeko modua. Gero ere, bueno, badira, adibidez kirolan, ez? Kirolean lantzen da, kirola lantzen da, edo sustatzen da, pixka bat, leia, indarra, irabazteko grin hori, nolabait, horri ematen zaio potentzia, erresistentzia, horako ematen zaie garrantzia. Eta horiek guztiak ere maskulinitatearekin daukate zerikusia. Adibidez, koordinazioa, erritmoa, bueno, gorputzaren adirazpena eta horrelakoei apenas ematen zaie garrantzia, bueno, orain arte, igual, ja, hasi dira gauzak aldatzen zorion, ez? Ze uste zue, gauzak aldatzen hasi dira, baietz esaten dute hortik, bueno, ba, poste naiz, baina, bueno, ba, urrats batzuk ja egiten hasi gea, gero, aipatuko ditudan beste alor batzutan ere, urratsak ematen hasi dira, baina, bueno, izan behar du gauza integral bat, ez? Bai, ezke, ja, kirolanen erdua hasia aldatzen, baina, adibidez, historia jarraitzen dugu berdin. Bueno, lehen esan dugu, izan behar du eskuartze edo proiektu integral bat, baina egiten dutenak, bejonde izuela eta jarraitu horrela, noski. Bueno, eta gero, hemen,
aurrera irakasgaien lentasuna, hau aldatu alda edo betikua da. Ze irakasgaik daukate lentasuna handiagoa? Hori da. Eta bigarren mailakoak zein dira? Musika, plastika, bai. Eta hoiek zeinek ze generorekin erlazionatzen dira, ba, matematikak eta hizkuntzak eta hoiek? Bueno, a ver. Ba, adibidez, historia, geografia eta matematikak bereziki hoiek ze generorekin. Maskulinitatearekin eta musika, zehatza, musika eta dantza eta artea, bueno, eskulanak eta hoiek zekin, ze generorekin. Bueno, barduan, egin behar dugu guztiei lentasun berdina eman. Ze, ez dut ulertzen, zergatik dagoen matematika gure gorputzaren ongizatearen gainetik. Orduan, eman behar diegu denek, denei balio bera. Ze asko, askotan egiten dugu, eta oso gurasoak ere bai, bihar ama ezin dut eskolara jun ez nago ondo, o ez dakit zein behar detan da. Eta ze da kasu ba, bueno, musika, eta, bueno, musika, eta orduan ez deportik. Baina balimadaka matematika, ez, matematika balimadaka zu jungo zera. Orduan, bueno, oso errotuta dauzkagu, eta horrekin hautsi egin behar da. Bueno, eta gero, irakaskuntza metodologia, aipatu dugu, bai, ez, disiplina aipatu dugu, barkatu, irakaskuntza metodologia gehienetan, orain geha hasi dira esan dugu, proiektuetan oinarritutakoa, zango, arazoetan oinarritutakoa, kasuetan oinarritutakoa, eta holako irakaskuntza metodologia batzuk aplikatzen hasi dira, ikaskuntza kooperatiboak, baina gehienetan, eskola gehienetan zein da erabiltzen dena? Testu liburua edo, bai, ez dakite, eskola magistralean oinarritutakoa. Eta horrekin, ba, disiplina autoritarioarekin bezala, ze ikasten dugu? Bai, jerarkizazioa komentatzen dute hor. Eta erreproduzitzen, ze erreproduzitzen? Hori da, azterketa egunean edo ariketak egin behar ditugunean, errepikatzen dugu, irakasleak esan dakoa, eta hor, badago, hausnartzen dugu zerbait, ez dakit, ba, esaten badigute, bai, ba, gizartea dago antolatuta horrela, zuhiltzaileak eta teatzen dizkigute beti gizonezkoen irudiak eta erizainak eta emakumezkoenak horrelakoak jasotzen ditugunean, guk, hausnartzen dugu horren inguruan, dena jasotzen dugu eta gero azterketa egunean paperean txertatzen dugu. Orduan, ez daukagu espiritu kritikorik eta ez daukagu ezer. Orduan, hori ere, pasibotasuna eta konformismoa eta hori, karo, hori oso ona da estatukoa mantentzeko, baina, karo, aldatu nahi badugu, emakumezkoak ere, ez dakita, gure tokian jarri lortu nahi badugu, hori ez da egokia ere. Bueno, eta ze esango dugu, lehen Marinak komentatzen zuen hezkuntza materialen inguruan, hemen ere hasi dira urrats batzuk ematen, gutxi batzuk, baino batzuk bai, eta, bueno, baino oraindik aurkitzen ditugu oso hezkuntza material estereotipatuak. Hemen daukagu bat adibidez inglesa lantzeko erabiltzen dena, nun bai eskolaren batean, eta, bueno, ebaluaketa esaten detanean, esaten det bai azterketak, eta baita, ebaluaketak gero luisa. Hezkuntza material eta segia. Bueno, hemen, testuak askotan sexistak izaten dira. Irudiak ere bai, emakumezkoak gutxitan agertzen dira, gainera agertzen badira, agertzen dira, hori, rol tradizionalak betetzen, eta bai. Orduan, bueno, hori ere aipatzekoa da. Eta gero ebaluazioarekin, bestein beste, askotan ebaluaziorako erabiltzen ditugun ariketak eta testuak edo azterketak estereotipatuak dira. Bai, irudien aldetik eta baita testuen aldetik. Testuen aldetik, adibidez, matematika askotan aipatzen da, problemetan edo ariketetan. Miren, erosketa egitea junda, eta ez da izer. Mikel Bilbora etorri da kotxez, ez dakit zenbateko abiadurakin, orduan Mirenek, Arantxak, ez dakit nahi zuten izen guztiak, horiek gehienetan juten dira edo erosketa egitea, edo, bueno, pixka bat etxeko kontuekin zerikusia duten lanak egitea.
Eta besteak berriz, Jon, Fernando, eta ez dakit, Mikel, eta nahi dituzuen guztiak, horiek berriz egiten dituzte bestelako kalkuluak, adibidez, abiadura kalkuluak, edo horrelako, indarrarekin zerikusia dutenak, eta bar, beraz, hori ere, hor dago. Eta gero, honen arira, edo, bueno, mintzaira ere askotan sexista izaten da, bueno, horretaz gero hitz egingo dugu, baina gero, hemen ere daukagu beste arazo bat. Ba, hau Eusko Jaurlaritzak 2013an argitaratutako txosten batean ere jasotzen zen, ba, irakasleen genero estereotipoek eragina daukatela ikasleen notan. Orduan, irakasle batek, nunbait, eta Eusko Jaurlaritzak esaten du, ez nik, irakasleak esaten du, a ber, hau, Mikel, matematikako azterketa, bueno, honek ondo ingo du, eta ikuste, bale, ondo, venga, nota. A ber, honek, zeizen daka, Ane, Ane, neska, orduan, patxa libilikoa, orduan, bai, hemen ikusten dut ez da gizelta, bueno, eta nota, igual azterketa parekoa izan da, neskai nota gutxixeago jartzeko, ohitura, omen dago, irakasleare askorengan, beraz, ba, hori ere, ba, esan beharra do. Eta, bueno, hau da pixka bat, bueno, jarri behar dizuet, ariketen eta ebaluazio kontura, esan dizuet, testuak, izaten direla askotan sexistak eta irudiak begira hemen daukazute orain eskoletan erabiltzen den inglesa irakasteko erabiltzen den liburua bueno, irudian fijatu testua ez daukagu denboraik oso luzea da. Zer iruditzen zaizue, sexista alda ariketa hau? Hombre, esaten dute hemen. A ber, zergatik da sexista? Zergatik, a ber, zein animatzea? Azteko, sexu, bueno, neskak batetik, mutilea bestetik. Los chicos con las chicas, hori, hori batetik. Eta gero, fijatzen baziate, bueno, sofa, mutilek sofa, indarra hundila, neskak, mai bat, bueno. Eta gero, fijatzen baziate, hori gutxi balitz, izango balitz dira. Hemen, txikienak direnak, fiala hemen eskubi, nire eskubi, horrein nire eskubitara daudenak, horiek, mutila, bueno, ikusten zaio, alegin haundigua iten nahi dela, ez da? Baina neska gaixua, hor da, hori, zer dipatxetan, eta bera zorko egidakan, eta mutilak ez daka olako espresiorik. Claro, mutila da, eta orduan ez da imesteako, baina neska, mai hartuta ere behira nola da honga isua, orduan, bueno, horrelakoak, eta hau orain erabiltzen nahi dira eskola askotan, orduan, eta, bueno, hau adibide moduan ekarri dut, baina, bueno, orduan, bueno, ba, ikusten dezuten moduan, ba, holakoak, bueno, gero esango dugu zer egin, bale? Bueno, ba, hau edira pixka bat, gure lehenengo gaiari zehozkion edukiak. Zerbait komentatu nahi dezute edo... Bueno, egin dugu behaketa, badakigu zer egiten dugun gaizki, itzein dugu guztiaz, eta orain ikusiko dugu, nola aldadezak egun hau guztia. Hemen emango dizkizuet zenbait jarraibide, ondo nabil, jarraibide batzuk emango ditut, eta, bueno, gero partekatuko dugu zuen iritzia. Orduan, eskolan berdintasuna susta esan, eskolak berdintasuna susta esan, egin beharreko aldaketak aztertuko ditugu. Eta, ziko geha eduki eta gaitasunekin. Bueno, ba hemen, esan dugu eduki eta gaitasun batzuk misin daudela. Bueno, ba, gauza izango ditzateke eduki eta gaitasun horiek gure egunerokotasunek lanera, edo gure eskoletara ekartzea. Hori nola egin dezakegu? Bueno, modu ezberdinetan egin daiteke. Esaterako, ba, irakasgaiak sortu, gai horiei buruzko irakasgaiak sortu, esango dezute, puf, hori ezinezkoa da, bai, badakit ez dela erxa, gainera irakasle xumeok ezin dugu horrelakorik egin, baina bai agintariek, orduan ba, agintariek dei egiten diegu, ba, bere kurrikulunean aldaketak egin ditzaten horrelako gaiak lantzeko, landu daitezen.
Gero, programa paraleloak. Hor ikusi ditugu, kortxo agertu denean, basegon zerrenda bat, bizikidetzarako hezkuntza, bueno, gazteleraz, educación para la convivencia, educación emocional, bueno, autazko moduan, ba, hoiek zeuden bezala, ba, eskidetza ere sartu dezatela, eh? Baina eskolaz kanpoko jarduera gisa, eh? Hori izan daiteke beste aukera bat. Beste autora bat, autore, oh, Jesus, autore, aukera bat, tutore ekintzan txertatzea. Hori ere, erabilgarria da, besterik ezean, hau erabilgarria da. Honek daukan arazoa edo arriskua da, ba, aurrek ikusten dute, ba, tutore ekintzan sartzen diren gauzei, etzaie bestei, irakasgaiei bezain besteko garrantzia ematen. Orduan, hor daukagu arazoa, baina besterik, beste remeiorik ez badaukegu, ba, hau ere gomenda, bueno, egin daiteke, eskidetza sartu daiteke, tutore ekintzan txertatu, zalantzari gabe. Gero, aldizkako orientazioa. Bueno, ba, ikasgelan, nolabait, adibidez, nik ez dut Mikelekin eseri nahi mutila dalako, eta nik neska batekin nahi dut. Bueno, horrelako egoera naturalak aprobetxatu, eta nola, hori bai, hor esku hartu, baina pixka bat, prestatu gabeko esku hartze bat izaten da, zeit orientzatzen orain. Ba, batekoa, prestatu gabekoa, naturala esan dezagun, ezeit ateratzen, orain momentu honetan, ordenagailua ataskatu intzait, eta baina ulertzen diazute ze esat nahietan, ez? Improvisatua, eh? Baina horako uneak egokiak izan daitezke, bueno, ba, sustatzeko pixka bat. Eta beste antzekoa, baina hemen kasu honetan improvisaziori gabekoa, da flash delako estrategia. Hemen kasu hauetan guk presta ditzakegu egoera batzuk, sortu ditzakegu egoerak, edo agian sortzen zaizkigunak, ja, egoera batzuk oso ohikoak dira. Orduan guk badakigu edozein momentutan ager daitezkela, esaterako oaintxe aipatu detana. Benga, toki zaldatuko geha, eta nik ez detonekin eseri nahi mutila dako, ba, olako egoera bat, presta dezakegu ja gure erantzuna, eskidetza sustatzeko modukoa izan dadin, aldez aurretik prestatu, eta hori, egin ariketan balitz bezala hartu. Beste hainbeste esan dezakegu, ba, urtean egoten diren egun seinalatu batzuekin. Ba, adibidez, azaroak 25ean, oker ez banau, da indarkeria matxistaren aurkako eguna, aprobetxatu dezakegu ere eskidetza lantzeko. Edo emakumeen eguna, maiatz martxoak 8ean, ze batzuk esatute emakume langileen eguna, nola? Ze emakume ez da langilea, etxean egiten dutenak lan besteak bezain langileak dira. Soldatari gabekoak besteak bezain langileak, orduan, bueno, ba, egun horiek, ba, adibidez horrelako mezuak transmititzeko edo, ba, eta horri ez, ja, prestatuta daukaguneak, improvisatu gabekoa denean, ja, esaten diogu flash estrategia. Bueno, beste moduen, bestu modu batean, ba, irakasgaien zati gisa hartuta, Baina ez zati, ez dakit, bulto bat ateatzen zaigu, bueno, ez dakit, garatxo bat ez, ondo landuta eta zati, baino modu serioan landuta, Eta, bueno, ba, gure irakasgaietan ikusten badugu, ba, ez dakit, ezagutzen baditugu gure guk ematen dugun irakasgaian, ba, garrantzia izan duten pertsonen kasuak, emakumen kasuak, ba, horiek txertatzea modu natural batean, besteak ematen ditugun bezalaxe, Ez artifizialki txertatzea hor, Bueno, zehar lehorro gisa hau izango litzateke ideala, Kurrikulumean sartuta egotea eta ikasgai guztietan, lantzea emakumeen ekarpenak, estereotipoak hausteko jarduerak eta abar, errespetua, nahiko programak egiten duen moduan, ba, hori guztia lantzea, hori da ideala, eta ez da dira izan, ba, hori aldizkako gauza bat, noizean behin egiten dena, baizik eta sistematikoki eta ikasgai guztietan egiten dena, eta hori da ideala. Eta, bueno, hau pixka bat, ba, eduki horiek, gure kurrikulienetik kanpo dauden eduki eta gaitasun horiek gurera ekartzeko, eskolaratzeko moduei edo estrategiei dagokionez. Zerbait komentatu edo, bueno, ba, aurrera egingo dugu. Eta edukiak jorratzeko moduez,
Itzeingo dugu, bueno, modu horrek izan behar du eskiretzailea. Horrek ze esan nahi du eskire, modu eskiretzailean estea, horrek ze esan nahi du. Bueno, hemen dauzkatzute hildo batzuk edo aholku batzuk, jarraibide batzuk. Bueno, ba, emakumeak ikustarazi. Hombre, ez da dia gertatu hor eskola hortan ikusi deuna, bakearen Nobel sariak eta gizona bakarrik agertzea. Hori, gainera horrela oso gaizki irakasten egia, erdia bakarrik irakasten dugu. Orduan, emakumeak ikustarazi, eta hemen jarri dizkizuet hor Nobel sari ezberdinak, goian dazkeunak, bueno, aski ezaguna Ama Teresa Kalkutakoa, eta honek 1979an lortu zuen bakerako Nobel saria, bere ondoan dauna da Ellen Johnson Sirleaf, Liberiako presidentea dena, eta honek 2011an lortu zuen, eta bueno, beste literaturari dagozkion Nobel sariak dira beste erdiko zutabean daudenak, hain zuzen ere Nadine Gordimer barkatu, 1981an lortu zuena, eta bestea Svetlana, eta hau bai, Alexijewitz, 2015an lortu zuen, eta medikuntzan ere Rita Levi daukagu, 1986an lortu zuena, eta Tu Youyou, 2015eko. Orduan baduzkagu, gainera, jo, ez da, ikerketa arrarorik egin behar, Wikipediatik atea ditut nik argazki hauek, beraz, edo zintokitatik lortu dezakegu informazioa. Bueno, gero, pertsonai ospetsuak, emakumezko pertsonai ospetsuak horiei erreparatu eta horien buruz hitz egin, eta bizi modu eredu ezberdinak erakutsi. Hau da, danak etzian, garai batean ez dakite, erdiaroan, danak etzian, leno ikusi ditugun gerreruak bezalakoak, ba, zeuden beste lanbide batzuk, beste egin behar batzuk, bueno, ba, beste egin behar horiei, gerreruei bezainbesteko garrantzia emanez, aztertzea izango litzateke egin beharrekoa. Eta, bueno, ba, balioetsi egin beharko lirateke modu naturalean emakumezkoek gehienetan, hau, tradizionalki egin izan dituzten lanak. Ze askotan, hori askotan ez duten dugu, ez emakume horrek ez du lanik egiten, eta hori adierazteko etxean egiten du lan, bueno, ba, hori horrelakoak saiestu egin behar ditugu, ez direlako egia, karo. Eta gero, bueno, ba, familia, bikote, emakume, eta bar eredu ezberdinak erakutsi neskamutilei, ikasgelan dauzkagun aurrei, eredu asko daude, pertsona izateko eredu asko daude, familiak osatzeko modu asko, eta gauzak egiteko modu asko daude, eta horietaz guztietaz jabetzea oso garrantzitsua da, haiek naturaltasunez arditzaten eta errespetaritzen. Eta, bueno, eta abar, ez goatze, baina, bueno, pizkat hildo nagusiak horiek izango lirateke. Bueno, eta irakasgaien lehentasuna, ba, ez dago lehentasunik, danek daki guztiek dakate lehentasun berdina, berdintasun. Eta, bueno, irakaskuntza metodologia lehen aipatu dugu, hemen lortu behar duguna da, ba, pixka bat parte hartzea, lankidetza, horrela neska mutilen artean lan egiten dute, espiritu kritikoa eta abar, balio horiek guztiak eta gaitasun horiek guztiak, gaitasun sozialak eta abar, sustatzen dituzten irakaskuntza metodologiak, bai proiektuetan oinarritutakoa edo ikaskuntza kooperatiboa nahi dituzuen guztiak, bakoitzak nahi duena, txokoetan oinarritutakoa, baina horiek oso erabilgarria dira, baita ere, eskidetza zabaltzeko. Eta, bueno, eskuntza materialei dagokien ez? Bueno, ba, esango dugu, hemen daukagu beste Big Surprise, hor dauzkatzute, eroia, eta hor printxesa, pixkate. Bueno, zer egin dezakegu horrelako materialekin? Bueno, egokiena izango ditzateke ez erostea, baina, bueno, batzutan ezin eskoa da. Bueno, balakoetan, bueno, lehenengo hori esan dizuet, baztertu, baztertu izango ditzateke, baina ezin bada, ba, modu eskiretzailean erabili, sexismoa edo heteronormatibotasuna sustatzen dutenak. Horrek ze esan nahi du, ba, adibidez, hau ikusten badugu, bueno, ba, behira, hemen dago printxesa bat eta ez dakit hor zein dan, bueno, orain gauza bat ingo dugu, orain mutila izango da printzea eta neska izango da heroia, eta ber, zer hartatuko litzake, eta ez dakit, horrelako aldaketak egin, neska mutilek ikus dezaten, ba, rolak hartu ditzakela, bai neska batek, bai mutil batek, eta horrela, ba, eredu diferenteak eskaintzen dizkiegu.
Eta gero, mintzaira ez sexista erabiltzen dutenak, saiatu horiek hartzen, eta bestela, guk ikutu txikiak eman dietza eskiokegu materialari eskidetzaile bihurtzeko. Ikusten badegu emakumezkoen irudi gutxi agertzen direla, ba guk osatu dezakegu materiala emakumezkoen. Irudiak eraman da, klasera eramaten ditugu eta horiekin lan egin da. Orduan, bueno, mintzaira gero esango dugu, eta bueno, hori, irudi ez estereotipatuak ditu, jasotzen dituztenak erosten edo erabiltzen saiatu ba, hor badaukagu bat, ez da oso este, ez dago barrutik ere begiratu nun da ez hitzaidan, bueno, gainetik begiratu nun da iruditu zidan ez egola estereotipatua, ateratzen dira bertsolari emakume zein gizonak eta denei tratu berdina ematen zaie, beraz, bueno, ba, izan daiteke, baina, karo, bertsolaritza irakatsi behar badegu, ez dakit, ez, gorputz ezkuntzaek irakatsi behar badegu, ba, gaizki honekin, baina, bueno, aukeratu pixkat estilo hortakoak, hori da. Eta, bueno, bau, bai, azkenik, baloaketari dago kionez, ba, hemen beste hainbeste, hezkuntza materialekin erabili, esan deguna, beste hainbeste esango genuke, ba, ez deza, testuen edukia ez da dira sexista izan, gainera, ebaluaketarako erabiltzen diren ariketak eta askotan guk geuk prestatzen ditugu, ba, zaindu pixka bat, hori, baita irudiak ere bai, hemen daukagu bat, adibidez, ba, hori, hor, nik ikusi Markos du izena, baina izan ziteken ere Miren, ez da, irudi ez da estereotipatua, bueno, ba, holakoak zaindu, gero mintzaira ere, ikusten badugu, sexista dela, ba, guk zuzendu dezakegu, edo, Eta gero, kalifikazioetan, ba, alde batera, bueno, beste guztieta bezala, beste alor guztieta bezala, alde batera utzi berria genero estereotipoak, eta kalifikazioak ikaslearen merituen araberakoak izan daitezela, eta ez genero estereotipoen araberakoak. Eta ebaluazio irizpideak noski guztientzako berdinak, berdin da neska, ala mutila izan, guztientzako berdin-berdinak. Bale? Bueno, ba, hau pixka bat, kurrikulum formalari dagokiona. Zerbait komentatu nahi dezute, jarraitu aurretik? Hori bai, horregatik, eskemen, eskidetzaren kontu hau nik uste dut, honek behar duela politika integral bat. Ez dala izan behar, adibidez, orain egiten nahi, egia, bueno, izate, adibidez, nahiko programa, nahi duten eskoletan, egiten dute bakarrik nahi duten eskolek. Hombre, ba ez, nik uste dut politikariek, agintariek, behingoz, serioki hartu nahi badute, gaia, bueno, hartu beharko lukete, gaia userio hartu beharko lukete, eta horretarako, egin beharko lituzkete kurrikulunean eta dagokion tokian beharrezkoak diren aldaketak. Eta ez jarri, bai, Bolondres egiten den gauza bat moduan, edo ez, eskola guztietan landu beharreko gauza bat bezala. Eta gaina, daukan garrantzia ikusita, ikusi, bueno, eske gainera gero eta datu penagarriagoak ditugu, gero eta okerrago gaude. Ematen du aurrera pausoak eman beharko genituzkela eta atzera pausoak ematen ari gera berdintasuna horrean. Orduan, alde hortatik, nik uste ezinbestekoa da politika integrala eta eskolari buruz ari gea, baino beste hainbeste komunikabidetan, komunikabidetan igortzen diren mezuak, eharrak dira, ez bakarrik Txintxan, Doraemon eta antzeko programetan, teleberrietan ere askotan entzuten dugu, orain dela gutxi, que si el hombre había ido a la luna eta ez dakiz zer. Eta hau beste estatuko telebista baten, baino eguzkiaren zirkoa delakoaren inguruan hitz egiten aizian, que si la evolución del hombre, jore, baina hogeita bat garren mendean gaude. Eta hor dut zer, el hombre ha evolucionado y las mujeres no, onona dijo hau, zeria, eske gauza batzuk, niri behintzaia min ematen diate belarrietan, zuei zeizue gertatzen, ja, joe, hau beste gari bat, joe, nola, baina zoritxarrez, ba, ez da, batzuentzat ez da beste gari bat, orduan horreati politika integrala eta eskoletan
Hombre, txapelak entzeko modukoa, egiten aizeaten lana, nahiko programarekin, eta hor parte hartzeko gogoa eta parte hartzera animatu zeatenak, noski, horien aurrean txapelak entzeko, kentzen dut, baina politikariei, pixka bat, belarritik tira egin behar dugu, eta presionatu behar ditugu, gauza hauek eskola guztietan, eta gauza formalak izan daitezen, eta ez, bueno, ezken ni animatzen naiz, baina nire ondokoa ez, eta ez, horrela ez guat, sinora. Bueno, urrat txiki batzuk egingo ditugu, baina honek gauza serioa behar du, orduan ba. Besterik, bueno, aurrera egingo dugu, eta tartea egingo diogu orain eskutiuko kurrikulari. Hemen gauza asko, oi babarkatu, osuz balioak, bueno, bat ze balio sustatu baritugu, bakarrik lehia eta nolabait lan arloan behar direnak, ba ez, bueno, gainera gauza bat esango dizuet. Lan arloan ere ondo aritzeko, ba, zuzentasuna eta afektua eta horrelako lan balioak ere beharrezkoak dira, zalantzari gabe. Orduan, sustatu baritugu balio guztiak. Lehia enik esango nuke ezainbeste azpimarratu, nola baiteko lehia ikutu bat bale, baina bereziki lankidetza, afektua, afektua oso garrantzitsua da, balio positiboak, ba, ez dakit elkartasuna eta horrelakoak, gero lan arloan balio beharko luketenak, gero aurkitzen dugu profesional asko, ez daukana, etika ez dakit nun daukana, ba, horrelakoak saihesteko oso garrantzitsua da balio horiek guztiak, jendartean oraingoz behintzat femeninotzat hartzen diren guztiak kurrikulunetan eta bueno, kasu honetan eskutuko kurrikulunaren bitartez transmititzea. Ezinbestekoa, horrela lortzen dugu pixka bat gure semealaben edo ba, eskuntza integrala, garapen integrala. Eta disiplinari dagokionez, lehen aipatu dugu ze arazo ekartzen dizkigun, ekartzen dituen, disiplina autoritarioak, talde hortatik disiplina eredu berri bat proposatu beharko litzateke. Badakit eskola batzuetan dagoeneko hasi direla disiplina eredu hau erabiltzen. Baina, bueno, ba espa ere, hemen azalduko dizuet. Bueno, hain zuzen ere, itzeiten nahi naiz, bakerako hezkuntzatik sustatzen den disiplina eredu batetaz, disiplina demokratikoa edo positiboa bi modutan izendatzen dute. Eta, bueno, hemen egiten dena da, umeekin adosten da, adosten dira arauak. Orduan, hasteko arauen premiaz kontzientziatzen dira umeak. Baina, benetan, beharrezkoak diren premiez. Genero arauak, adibidez, beharrezkoak aldira. Genero arauak. Hain amargatuta gaituzten genero arau horiek zertarako dira baliagarriak? Ez dira zertarako baliagarriak. Bueno, igual ez dakit makillajea saltzen duten entzako igual izango dira, edo bueno, horrelako, baina bestela ez dute, ez dute bizikidetza sustatzen edo. Bueno, orduan, hasteko, bai, arauen premiaz kontzientziatuko ditugu eta erakutsiko diogu zein dien premia, benetan premia ditugun arauak, premiazkoak diren arauak. Gero, arauak berrikusiko ditugu eskolan, hau dana ikasleekin batera, izan daiteke ikasgelan edo eskolan, orokorrean gero ikasgela eta bideratu, hori eskola bakoitzak nahi duen bezala. Baina, bueno, gero, demagun ikasgelan gaudela. Bai, ikasgelan ditugun arau implizituak zein esplizituak berrikusi, aztertu zein ditugun, eta, bueno, egin denon artean beharrezkotzat jotzen ditugun arauen arautegia, arauen zerrenda. Eta arau horiek austeak ekarriko dituen ondorio ezigarrienak ere bai. Hemen ja ez dugu hitz egiten zigorrez, ondorio ezigarriez baizik. Ondorio ezigarriak ere adostuta, ikaslegoarekin, irakaslegoarekin, dan guztion artean adostutakoak. Eta, bueno, horri dagokionez, ondorio ezitzaile edo ezigarri horiei dagokionez, ba, hemen erabiltzen da, gomendagarria da, erabiltzea ondorio logikoen estrategia. Nik badakit zuek horrela egingo dezutela, ze hemen 15 euroko edo 50 euroko hitza da, baina oso gauza sinplea. Hau izango izateke, ba, arauak aukeratzea hiru irizpideen arabera. Arauak ez, ondorioak barkatu, ondorio ezigarriak.
aukeratzea hiru irizpide logikoren arabera. Lehenengoa, ondorioak izan behar du hautsitako arauarekin zerikusi zuzena, lehenengoa. Hau da, norbaitek ez dakit maila zikindu badu, ba zigorra ez dadila izan, margotu idatzi zazu arbelan 47 aldiz ez dut gehiago margotuko, ez dut gehiago zikintzeko, ez daukadako zerikusirik. Bale? Bigarrena, proportzionala. Horrelako zikin, orban txiki batein badu, ba hori ez dezala 47 aldiz garbitu, o ez dakit eskola osoa garbitu behar izan, ez. Bere maila garbitu dezala eta kitxo, nahikoa. Eta azkenik, bueno, umeari eskatu bertzaio jokabide aldaketa, eta berriz egiten badu, desegokia den hori, ondorio ezigarria gogorxeagoa izan dadila edo hildo horretatik. Eta hori da disiplina demokratikotik proposatzen dena, arauak berrikusi, zerren hori esan dugu, gero adostu egiten dira denon artean arauak, arauak eta ondorio ezigarriak, eta gero aplikatu egiten dira. Eta ikusten bada, egiten da jarraipen bat, eta ikusten bada bakarren batek ez duela funtzionatzen, orduan berrikusi eta hori da egiten dena kasu honetan. Bale? Bueno, baina, bai disiplina demokratikoa aplikatzeko eta baita eskidetzaileak izan gaitezen irakasleok gure jarrera eta jokabidea aldatu behar dugu. Eta, bueno, pixka bat, guazen aztertzea lehenengo disiplinari dagokionez ze aldaketa egin beharko genuke. Bueno, ba, gure ikasleen ganako konfiantza, errespetua eta zintzotasuna erakutsi beharko genuke. Gure ikaslei hori irakutsi beharko genieke. Eta ez, ni zure autoritatea naiz eta nik egiten dut nahi detana eta zuek ez dezute zertarako balio eta ez, horrelakorik ez. Konfiantza, errespetua eta zintzotasuna. Gero, afektua eta txaloa eskaini behar diegu. Ez dut esaten denbora guztian besarkatzen ibiltzea edo ez. Baina, nola baitu, oso afektua adierazteko modu errexak daude. Besterik gabe begiratzea, begirada polit bat, edo oso ondo, edo hola bizkarrean egitea pasatzen zeanen, holako modu asko daude afektua adierazteko, eta baita txaloa adierazteko, nahiz eta hankaz hartu, batzutan gauzak ez dituzte ondo ingo, guk bezalaxe, guri ez astu egiten zaigu batzutan, baina guk ere ez ditu gauzak beti ondo egiten. Bueno, baiek gaizki egiten badute ere, ba esan, bueno, horrengoan ez zaizu atera, baina zu saiatu bide honetik zoaz, eta hurrengoan lortuko duzu. Eta horrekin, ba, kontentu, eta, bueno, garrantzitsuak direla dirazi. Ez tratatu zenbakiak bailiran, saiatu haien izenak ikasten, eta zuek erresago daukazute, hogeita bost, ondo, unibertsitatean 70, 80ekin okerrago ibiltzen naiz, baina bueno, saiatzen naiz ikasten, eta bueno, ba, garrantzitsuak direla adierazi. Irakaskuntza metodologia aktiboak erabili, hori aipatu dugu ez dugu errepikatuko, ulertzen saiatu, askotan irakasleak, eta haiek ez die isiltzen. Eta, karo, kontuan izan behar dugu zenbat eskola ordu dituzten, askotan adibidez institutoetan, eskola bat bestearen atzetik, arnaz hartzeko denborari gabe, bata bestearen atzetik, eta gero, ba, normala da batzutan hitzeiten hastea edo kasurik ez egitea, orduan, ulertu behar ditugu ere, beraiek ere saiatu behar dute irakaslea ulertzen, baina, bueno, erresagoa da kasu honetan guk heldua garen aldetik, gaztiak ulertzea alderantziz baino, orduan guk saiatu behar dugu. Gainera guk ulertzen baitugu, haiek gu ere ulertuko baituzte. Asike, gero, zintzo jokatzea, ez ibili gaiztak editan ikaslekin, mekatxi porreta, bestela. Gero, entzun eta ikasi, haien gandik ikasi, bai guk ere ikasi behar dugu, ematen du, ba, ezken irakaslea naiz, nik jaz dut zer ikasi behar, nola ez dezula. Egun ero ikasi behar dugu guk ere, eta haien gandik gauza asko ikasten ditugu. Eta fakultatean nik behintzat asko ikasten dut urtero, ikasle guztiekin, baina eskertzen diet, ezke oso esperientzia berazgarri izaten da. Eta bueno, ba, hori, oso, gure lanaren alde polit, beste alde polit bada, asike aprobetxatu. Na, bueno, beti egiarekin, gezurrik ez, bestela haiek ere ikasten dute gezurrak esaten, eta oso trebeak izaten dira horretan, beraz, ba, bueno, parte hartzea sustatu,
parte hartzea oso garrantzitsua da. Aipatu ditugu irakaskuntza metodologia berriak, nolabait parte hartzea sustatzen dutenak, eta abar. Eta hori autoritateari dagokionez. Bestela, ze jokabide, gure jokabide, ohiko jokabidea arrunta eskidetzaia izan dadin, balanen banaketa parekidea. Eta ez, Mikel eta Oier maiak muitzea, eta Alasne eta Luisa erretza pasatzea. Ez, horrelakorik ez. Gero, eskaera maia berdina guztiei, erretza ondo pasa behar da, eta maia ondo mugitu behar da. Bai neskei eta baita mutilei ere, eskaera berdina. Tratua ere berdina, eta ez bideoan ikusi ditugun alde horiek, hori ekidin. Gero, neska mutil izateko eredu asko daudela erakutsi, eta horretarako, eraman bideoak, gainera gaur egun interneten dauzkagu bideoak, baina bueno, eta irudiak, eta bar, erabili, baliatu horietaz, neska mutil eredu ezberdinak, eta edo neska eta mutil dikotomia hortan sartzen ez direnak ere existitzen direla, eta horiek ere errespetua eta guztia emerezi dutela ere azaldu, hori garrantzitsua. Hemen eskaera eta tratuari dagokionez batzutan ez dakigu askok lehen aipatu ez dute. Askok uste dute, nik hori ondo egiten, nik berdin tratatu ditut, tratatzen ditut nire ikasleak. Agian egia da, ez dakit, baina edo niri behintzat batzutan gertatzen zait. Ostras, ume batekin zaude eta, esan diotan hau sexista ote da. Horretarako badaukazute oso tresna baliagarria dana inbertsioaren araua. Orduan, pentsatu behar dezute, zuek demagun ume bati esaten dio zutela, ui, ze guapo entzun dugu hor, ke guapa has benido hoi. Pentsatu zazue, ea mutil bati ere berdina esango zenioketen. Nik adibidez, bai, esango nioke ere mutil bati, izan ere, lehengo egunean lagun bat ikusi nun, oso kolore txuta zetoren jantzita, eta jo, ze guapo etorri zean gau, bai, zeatik anez dio zua esaten. Orduan, guapo esaten badio zu, neskari, zein mutilari, hori ez da jokabide sexista bat, da, basuri ateatzen zeizulako. Baina, zerbait, esaten maldezu, ez dakite, ui, zea raroa zuk gaur galtzekin etortzea, neskaz, o, zeiten ez zuzuk, ez dakit, panpinakin jolasten, adibidez. Hori neska bati esango genioke? Ez, mutil bati ere ez. Orduan, horrek lagun gaitzake jakiten, gure esaldi esaera edo dena delako hori sexista den ala ez. Iragarkietan, argi ikusten da, badaude honen inguruko bideoak interneten, bat oso gomendagarriak, osas de txikos, ze beste batzu badira, el mundo al revés, baina horiek sexista dira, zuek ikusita esango diazute, baina sexistak iruditzen zaizkit, baina cosas de chicos ondo dago, eta balakoetan zuek pentsatu, nik opariak aukeratzeakoan, ze hori beste bada, dendara sartu eta haizu nahi dut bosturteko ume bat entzat opari bat, zer da neska la mutilla, benengoa, ez pertsona da, ordu, hasi behar bezu, eta ia begiratzen zaituzte, hola, raro bezala, ez, bai, eta ia jartzen dute aurpegi arraroa, baina bueno. Orduan, opari aukeratzeakoan, pentsatu, opari hau erosiko nioke beste sexuko ume bati, bai, ala ez, bai ezkoa balima da, erosi lasai, ez ezkoa balima da, ez erosi, hori erresa da, truko, trikimaiu erresa. Eta, jarraitzen, honekin jarraituz, umen iritziei, lanei eta antzekoei balio berdina eman, berdin da neska mutilako zer diran, denei balio bera. Eta esaera sexistak edo desegoki horiek kendu, adibidez, neska ematen dezu, hori orain dekentzuten dugu askotan, negarrez neska ematen dezu. Edo jaun da jabe, eta neskak noiz izango beha jabe ba. Neska eta jabe, edo andre eta jabe. Eta horakoak gazteleraz oso edatua dago, hori da un koinazo, oso edatua dago. Erabili alternatiba bat, rollo repollo erabiltzen dut nik.
nola bizena, bueno, Manolito Gafotas delako pelikularen negiak, Elvira Lindo, uste dula, berak planteat behar, eta, bueno, barregarria den ez bainera, ba, rollo repollo bat da, eta danako, horrelakoak, Eta, bueno, mintzaira, azaindu, eta hori gero itzingo deu, eta emozioak adierazi, beraiek ere, zuek emozioak adierazi, beraiek ere emozioak adierazi ditzaten, hori garrantzitsua, mekatxipurreta, ba, aurrera, mekatxipurreta, bueno, bueno, apaingarriak, bueno, badakizute, sexistak, eta, bueno, espazioen antolak, eta eske honek garrantzitsua, garrantzia da, kokapena, eserita gelan, denak aurpegia ikusteko moduan, ez ipurdia eta ez bizkarra, aurpegia. Altzari mugigarriak, ere, ba, harremanak, deron artean, harremanak erresagoak izan daitezen. Espazioak sortu, egoteko, lasaioteko, eta bar. Edukizko ikasgelak gomendatzen dituzte, ba, ez dakit, fizikari buruzkoa, ba, fizikako apaingarriekin, eta matematikakoa, matematikako apaingarriekin, bueno, txukuntasuna esan beharrik ez dago, bueno, batzuk saltatuko ditut, hori irudi kartelek izan dugu, komunak izan dugu, jolastoki eredu berriak, jolastoki ez aipatu dugu, zenbait eskoletan hasi diraia eredu berriak planteatzen. Eta, bueno, hemen daukagun irudia adibidez da Gironako eskola batean egin dutena, ikasle, irakasleen artean diseinatzen dute beraien beharren arabera jolastokia, eta oso ondo doakie, claro, aldutenek, besteek egin beharko dute ba arautu erabilpena baloiri gabeko eguna eta horrelakoak, vale? Eta hor, espazio hoietan egon dadila kirola egiteko tokia, baino bai latzai egotekoa, berdegunea, mai jolasetan jolasteko, antzerkia egiteko, lankidetza jolasak egiteko eta abar, vale? Eta bueno, ez dakit, eske eskolaz kanpoko jarduerak ba, bueno, ba gehitu ditzatela beste batzuk, eske ez daukagu denborarik, barkatu. Eta mintzairaren erabilera, bueno, ba ez erabili generikoa gisa maskulinoa, itanoa erabiltzen badugu, ba izan dadila bakoitzari bere generuakin, da bestela, guazen mank, ba, biak erabili, ez erabili forma orokorrik, sexu jakin bati buruz hitz egiteko, eta, bueno, hau edira garrantzitsuenak, beraz, utziko dut horrela, besteak badituzue hor filminetan, eta jazta, bale? Markatu atzerapena eta berandu bukatu izana, eta eskerrik asko zuen arretagatik eta parte hartzeagatik, noski. Markatu. Bueno, atzerapena, oindik ez, oindik, oin minutu beratzen dira, baina, bueno, nola itzein genuen, bueno, a ber, ordu erditxo batero posible bazan, ba, libratzeko pizkatzen elkarrizketarako hori, orain izan daiteke momentua idatzita dagoenez, ba, bueno, idatzita ez dagoen hori komentatzeko, galdetzeko, azaltzeko. Berez, lehen bezala eskua altzatzen badezue, mikroa pasako dizuegu, eta horrela grabatu eta geratuko da galdera, eta erantzuna, eta hobeto ulertuko da. Ea ba, lehenekoa. Bai? Venga, animo. Dana, aztea. A ver, a ver. Eskoletan, baldago tresnaren bat, ez dakit, asmatzen da, Alinaz, internetetik jaso dezakegun tresnaren bat, o, ez dakit. Zer nolako behaketez? Ba, eskola batean diagnostiko bat, hau da, sexismos existen den
behatzeko diagnostikoren bat egiteko. Hau da, taxonomia o variable batzuk baldin badaude hoiek jasota aplikazio batean, no? Existitzen den, no? Ez dakit, eh? Bueno, ba, badaude tresna batzuk, eta izan ere, ba, gure liburuan agertzen dira esaterako hezkuntza materialak aztertzeko materialak agertzen dira, oso simpleak dira, dira fitxa tekniko bat, baina nik uste izenak gehiago balio dula bertan jasotzen dena baino. Hau da, adibidez, ipuinak edo testu liburuak aztertzeko fitxa teknikoa. Hor bakarrik aztertu behar duzu, zenbat pertsonai emakumezko agertzen diran, eta zenbat gizonezko. Emakumezkoek zer egiten duten, da gizonezkoek zer, beste imeste, mintzaira sexista duten duen liburuak ala ez. Hori da, irudietan nola agertzen diran emakumeak eta gizonak, zer egiten agertzen diran, nola dihoaz jantzita eta horrelako gauzak, simpleak dira gauza batzuetarako. Gero, adibidez, irakasleen jokabidea aztertzeko, ba hor grabaketak erabili beharko genituzke, baina kasu hortan irakasleen baimenarekin eta haiek jakin gabe, leno goizean Marinarekin komentatzen genuna. Eta ez dakitze beste eskola behatzeko begiak dauzkagu, eta hori erresa da, begiekin ikusten dugu ze dauden txartelak edo apaingarriak sexistak diren ala ez, eta horrelakoak. Gero, testu liburuak ere, bestain beste esan dizuet, ba, irudiak ikusi, testua ea emakumeen ekarpenak agertzen diren ala ez, eta horrelako, badaude hori, tresna liburuan jasota daude, eta gazteleraz ere badaude, daude interneten material bat orain izenburua ez dut gogoan, baina badaude, materiales para evaluar el sexismo de... Ez dakit, badaude, interneten gaur egun, ze ez dago interneten gaur egun, denetarik, eta horrelako gauzak ere, hor, kasu honetan, zorionez. Beste batzutan ez hain zorionez, baina. Eta gitu, igual bizkatu osatzeagatik, etorri zait burura, Elena Simonek, behin baino gehiago komentatzen dula, nork egiten duen zer, begiratu behar dara, nola bai. Aita ere, bai. Nork egiten duen zer, arlo guztietan. Gehitu daiteke norekin, nola, zenbatero, ez dakiz zertan, baina nork egiten duen zer pati bat, nork egiten duen zer gelan, nork egiten duen zer bilera bat daukagonean, klaustro bat, irakasten artean, nork egiten duen zer, eta ikusi hori. Eta horre detektatzen dula. Hori noraino nahi dugun gero zehaztu, matiz edo nabardurekin eta hori, gehiago edo gutxiago luzatu dezakegu, baina ezken finean pixkat, ikusi zer gertatzen da, pentsatzeko hau nahi dugu, edo beste zerbait nahi dugu. Ez? Rondan, teki laguntzen du, baina... Bai, bai. A ber, nik alderatxo bat. Bakit ez da larraxa, baina guzelan ez da bai da honetan gabitzen, a ber, norbait zerbait okurruta jakon. Asuntua da, diagnostiko egiten duzu, eta, bueno, ikusten duzu, ez, ba, bat da, bueno, estereotipo jaietan, ez, estereotipoak errepikatzen dira, ez dira errepikatzen da, ba, apurtzen da estereotipo klasikoekin, eta orduan, karo, hor sartze jaku, adibidez, baserritxar jartzen garen nian. Karo, hor estereotipoak dira, neskatia jazten dira, eta gaina gero eta poposiao, eta, bueno, puntzikoak. Hor duak, hor badaz jai batzuk, ba, bueno, gure kasuen euskararen egunan, txenda noloko jai bat, udazkeneko jai xamoruan, gaztainerre, tal. Hor duan hor, bueno, errez daukeu. Oin arte gure izan da, bueno, baserritxar jaztezan, baina, bueno, oin ja, ba, bueno, pusera bakideu, Espainia txobatekin, tal, dantzak egingo ditugu, euskal dantzak, eta jarraitzuko berdin, baina, bueno, jantzia, pues, ez da izango. Baina, karo, gero hor da, zerri maiako jai batzuk. Hor duan hor, zer, zetik hor lotzen da, tradizinua manten, du ez dakizer, badakizer, jantzisak, jo, ba, horri gure jantzisak dia, etxibieu, astu bigara, tal, orduan, hori ez dakit norbait ez da bai da horretan sartuta dauen, edo ze irten bide emon, edo... Bueno, horrere egin daiteke pixka bat estereotipoekin apurtu, a ber, nahi duenak ez dugu jendea bertu behar, baina zeatik ez, nahi duenak neskaz jantzita egun, o mutilez jantzita, baina ez du lazertan neska edo mutile izan, bakoitza atea dira nahi duen moduan.
hori izan daiteke modu bat, pixka bat, nasketa sustatzeko, edo nastu traje baten, ez dakit, baneskak txapelakin ateatzea, ez dakit, ezautu gabe zuen jantziak suposatzen denolakoa dira, baina, bueno, baneskak txapelakin da mutilak zapiarekin, ez dakit, nastu edo horrelako zerbait izan daiteke. Baina, bueno, trajeak aldatzea oso polita izango ditzateke, adibidez, batzuk jastea, neska batzuk mutilez, mutil batzuk neskez, eta gero, adibidez, Hor, gakoa egoten da, ea dantzetan denek hartzeko, parte hartzeko eskubidea duten, hor egoten da gakoa. Denek eskubidea balima dute, pues, ba, horrekin nik ustez, ba, bai, ze hor, eskubideak entzen badiogu norbaiti parte, festa baten parte hartzeko bere sexuaren gatik, hor ja arazoeki, hori ja arazo garria izango itzatik, arazo bat, da nire iritzea palean. Eta hori, da, festa horretan parte hartzerik ez duenaren kontrako, bere eskubideen aurkako eraso bat, orduan ja beste, neurri batzuk hartu beharko lirateke, baina kasu hortan sustatzeko pixka bat hori rolekin austeko izan daiteke modu polit bat, adibidez. Eta antolatzoiek onartzea, hori ere bai. Zer, nik badakit Donostin, nik neu, gu Antiguon, ni Antiguon ibiltzen naiz, eta Antiguon hasi ginen neska batzuk mutilez jantzita, eta ateatzen da mutil batzuk neskaz jantzita, eta etorri zitzaigun norbait esatea neskak ezin genula jun, ez, oker nau, neskaz jantzita, baina hasi ginen bizarrakin, ba, pixkat, hausten estereotipoak apuskatzeko, eta aurpegia zikinduz, bueno, ez dakite, kaldereruak ez dakit ezautzen dituzuen festa hori, bueno, bateatzen dira neskak ijituz jantzita, baina aurpegia garbia margotuta eta oso apain. Eta mutilak berriz badana zikinduta eta ez apain. Eta guazi ginen, ba, neskak soinekuakin bai, baina aurpegia zikina eta bizarrakin eta olakoakin. Eta etorri zitzaizkigun esatea hori ezin eskoa zalaz, tradizioak ez da gizert. Bueno, baina tradizioak apurtzeko daude batzutan, ez? Ba, gainera hori festa bada, antzerki bada, beraz, zese... Zumarran berriz, estata denuza, batzerka bizte handiko jaria da, eta oso errotuta herrian, eta errotu zuten, duela bi urte joan ezak ere hasi dira estata denuza antzertzen, mutile bezala kastira, izan zanetza baira, baina gaur egun egiten dute, ezin eta mutile ezberen kastira. Oso, no, oso, no, ejon de hiela. Ea beste batzuk ere ikasten duten.